bigarren eskuko asok egin dugu, da hemen ropa ekarriatu zue, da erosteko edo gure artien trukatzeko, da giro ona egon da. Eta hori, tatara armaizotik ropak, hengo dugu ze hemendik aurrera asoka gehiago, da bizoko dugu bai, ordena diegon eta animo zaitezi. Berunezko zinguroia Olakaro jauna manta arrainak eta itxasizarrak erakutsiko dizute zein den dantzanen koreografia heldu da badator dantzatzeko garaia orain da momentua dantzarako unea pausu bat atzera beste bat aurrera